Urrengo batean, hau ez gertatzeko. Gaur, trineo potente bat prestatiko dugu. Guazen. Bueno, lehenik eta behin indugune da, enkarratu dugu Amazonetik trineo bat. Uste dugu trineo dela, koño, erikitzeko dago. Nondik beltzen zuten, hau? Ua, soka eta bena zu. Burnizkoa da, baino maten dako beldurra ustia. Lortu dugu eskizar batzuk, azpien patiko dugu. Eta geltzen badara taskatu hortik, barri guzo, kika bat, bek. Ja, nola badut tuba hola makurrian, igual patzen dugu. Nahin bar dugune da markatu eskie, eta ingo diogu ziloa pasteko brida batzuk. Patu broka, bueno, orain eskie zilotiko dugu. Horain markatiko dugu bertze eskie, mano alzada, pantxo. Lehen ekingo dugune da, brida pastu eskien azpitik. Eta gero ja, gainetik. Eta arai, nahi badugu moztan dugule pues, bridak sobrantziak. Somos rosas, somos lindas mariposas. Somos lirios, somos rosas, somos lindas mariposas.